Arratsaldeon, gaur uztaila 2, bero sargori egiten dugu, hemen Bizkaiko alde honetan. Badakizue, San Juan inguruen nahiko auritu egin dela urten. Da pasean hastien, hau neure toki jau, oin 5 urte sartutako agetxe leku honetan, mikorri zabinamen, da badakizue idezko dago jenien, ongu gurtabena. Gaur uztaila 2, pasean hastien por si acaso, garbi ineban, eta behitu zelako kosetxik urten duen. Hasiko gara honaz. Horri. Hona. Hare gandikalekuek. Bertatik. Segi, torri nahi bat. Hemen. Bitu horrek. Pasadan udago jenien hasi zian leku berberetan. Ez udago jenien beste, baina onde asko urten da. Horrei. Hemen. Banan. Danien dau, bitu hemen. Hemen gehiu dau. Iru lau hemen, beste lau. Onion urtetan dauz, Gogoratu uztaila 2 dala. Torri. Juni, arabera, hortanien, horpekaldien, danien deus urtetan onio garren txikitzu edauz. Hanbe hien be bai, baina torri, hemen dago, torri na. Hemendik hartik, dana batera hartik. Hartien, honek. Torrena. Bueno, aristi honetan, aritz zarrenak 10 urte dagoz. Gehienak ontxe 5 urte sartute doz. Hau da, animo zekizean eukalitu sartzen. Entzuzue, sartu eukalitua. Animo. Vale.